Nafarroko gobernuak bizikletentzako bideak egiteko 2,2 milioi euroko laguntzen deialdi berria kaleratu du toki entitateentzat. Nafarroko txistorra kalitate marka berria Madrilgo Gurmes aretora iritsi da. 33.000 ikasle baino gehiago parte hartuko dute Nafarroko kirol jokoen 37. edizioan. Maiatzaren 6an amaituko da 2024ko San Ferminak iragartzeko kartela aukeratzeko bozketa epaimahai tekniko batek hautatutako 10 lan finalistak publiko egin ondoren. Iruñeko udalaren bizi eskolak helduei bizikletan ibiltzen ikasteko eta hiriko ibilbideetan konfiantza irabazteko prestakuntza eskainiko dien maiatzan. Abian da Santa Ana plaza berrurbanizatzeko diseinuan elkarrekin parte hartzeko prozesua espazio eraldatzeko idei lehiaketa bat barne hartuko duena. Baztan Bidasoako turismo mapa berria aurkeztu du uraren bailarak. Nafarroko gobernuak lurralde koheziorako departamentuaren bitartez iragarri du 2.216.000 euroko diru laguntza lerro berri bat jarriko duela abian toki entitateentzat bizikletentzako bideak egiteko. Nafarroko aldizkari ofizialean argitaratu den informazioari esker, udalek, kontzejoek eta mankomunitatek bizikletentzako azpiegituren proiektuak gauzatu ahal izango dituzte. Hala eman du jakitera garraion eta mugikortasun jasangarrien zuzendari nagusia Berta Mirandak, bere mintzaldian nabarmendu duenez, Nafarroko gobernuak mugikortasun jasangarria bultzatzea du bere lehentasunen artean. Nafarroko foru komunitatean bizikletentzako bidean sare bat garatzearen bitartez. Asmoa da bizikleta hiriko eta hiriarteko joan etorrietarako garraio bide erabilgarri eta segurua bihurtzea, non ibilgailu pribatu motorduna baino lehiakorragoa izan litekeen, baldin eta konektibitate segurtasun eta irisgarritasun baldintzak bermatzen badira. Prentsaurrekoan izan da halaber garraio antolamendu eta mugikortasun zerbitzuko zuzendaria Santiago Aleman jauna. Nafarroko txistorra adierazpen geografiko babestua Reino Gurmetek babestutako kalitate marka berrietako bat, atzo goizean estrenatu da Gurmes aretoan, Europako gurmet produktuei eskainitako ekitaldi handienean. Aurten apirilaren 22-tik 25 bitartean egingo da IFEMaren Madrilgo erakustazokan. Landa Garapeneko eta Ingurumeneko Kontseilaria Jose Maria Ayerdi parte hartu du gastronomi sektorearen urteko hitzordu handiena den azokaren inaugurazioan, kalitatezko produktuen erakusketarik handienetako bat biltzen duena. Produktu hoien artean hitzorduan parte hartzen duten Nafarroko nekazaritzako elikagaien 21 enpresaren eskaintza dago, hoietako 16 intiak kudeatzen duen Nafarroko estandean. Ayerdi konseilariak Reino Gurmeti hartutako Nafarroko produktu marken kalitate berexia nabarmendu du eta txistorraren kasuan adierazi du Nafarroko txistorra aintzesten duela Europan maila kalitatezko figura bihurtzen dena eta gure lurraldeko produktu tipiko hau kalitateagatik merezi duen lekuan jartzen duena. Ziurtapen horri esker zalantzarik gabe estatu mailako inportatzaileen eta erosleen interesa handitu ahal izango da eta espero dezagun lehen aldiz aurkezten den azoka hau horretarako aukera bat izatea adierazi du kontseilariak. Azokaren 37. edizioaren barruan, Nafarroko txistorra kalitate marka food truck bat jarri du bertan bisitariek produktu horren historia, elaborazio prozesua, ezaugarriak edo bitxikeria batzuk ezagutuko dituzte. Gainera aretoak, irauten duen 4 egunetan produktu Nafarrau dastatu eta Nafarroko txistorra sorta baten zozketan parte hartu ahal izango da. Markaren aurkezpenean Nafarroko txistorra atxikitako 14 enpresek Esarte, Amezkoa, Embutidos, Argal, Leframa, El Bordón, Arrieta, Carnicería Sirigebel, Hortango Embutidos, Carnicería Javier, Galarfus, Goikoa, Embutidos Arbizu, Carnicería Arilla eta Carnicería Mazo daude. Foru komunitatean lortutako 2023ko salmentaren datuak eman ditu ezagutzera. 2024ko Nafarroko txistorra 2 milioi kilo inguru merkaturatzea aurreikusten da. 33.000 ikasle baino gehiago ari dira parte hartzen Nafarroko kirolaren eta jarduera fisikoren institutuak antolatutako Nafarroko 37. kirol jokoetako 38 kirol modalitatetan. Aurtengo edizioak 1.345.000 euroko aurrekontua izan du eta aurreko deialdiko parte hartze datuak gainditu dira.
Urtetik urtera kirol eskaintza handituz joan da eta oraingo hontan 38 kirol federazioetara iritsi da. Kirol jardueren eskaintzan dagoen aniztasun hori funtsezkoa da parte hartzearen arrakastan adierazi du kontseilariak. Zehazki parte hartzen duten modalitateak honako hauek dira: urpeko jarduerak, xakea, atletismoa, automobilismoa, badmintona, saskibaloia, eskubaloia, beisbola, txirrindularitza, kirol egokituak, neguko kirolak, mendiko kirolak eta eskalada, eskrima, futbola, gimnasia, alterofilia, herri kirolak, hipika, judoa, karatea, kickboxina, borroka, igeriketa, padelea, patinajea, pilota, arrantza, piraguismoa, arrauna, errugia, taekwondo, tenisa, maitenisa, arkutiroa, triatloloia, bela eta voleibola. Modalitate horiek 82 espazioetan garatzen dira. Programan sartu diren azken modalitateak mendiko laizterketak, hipikako jauziak, parkour windsurf eta patinaje artistiko inklusiboa izan dira. Era berean kirol jarduera mistoen sustapenean jarri da arreta ediziontan eta horretarako kirol modalitate guztietan gutxienez lehiaketa mistoko jardueraren bat antolatzea sustatu da. Dagoeneko ezagutzen ditugu 2024ko Sanferminak iragarriko dituen kartela hautatzeko herri bozketan parte hartuko duten 10 lan finalistak, teknika desberdinekin egindako 10 diseinu, non festaren uneak eta protagonistak, keinuak, simboloak, musika, dantza edo abstrakzioak agertzen baitira. Iruñan erroldatutako personek dagoeneko bozkatzeko aukera dute, maiatzaren 6 bitarte ubebikoitza pamplona.es EU eta Pamplona Eskultura SEU webgunetan. Maider Beloki Kultur Jai Hezkuntza eta Kirol Zinegotzi ordezkariak Inigo Gomez alorreko zuzendariak eta ediziontako epaimaikidek ezagutzera eman dituzte hautatutako 10 kartelak. Lanak Kondestableren jauregiko ezkaratzean egonen dira ikusgai erakusketa batean bozketa amaitu arte herritarrek ikusteko aukera izan dezaten. 10 lan finalistak dagozkien bozketarako zenbakiarekin eta plika zenbakiarekin honako hauek dira. Gaiteroak, ondare emblematikoa, jaiaren doinua, adarrak eta zirriparra, ezpata dantza, koloreak ateratzen, bizi Sanfermina, Jose Miguel Eriko, Ari Eroalea eta multzoa. Iruñako udarak gogorazten du kartelen egileak eta diseinuak edo irudiak 10 finalisten artean aukeratuak egon zein ezinen direla publiko egin kartel irabazlearen aurkezpen ofiziala egin arte. Anonimotasun betebeharrari lotutako oinarriak ez betetzea arau hauste larritzat joko da eta edizio honetatik baztertzeaz gain 3 urtez lehiaketara ezin aurkeztea ekarriko du. Lan irabazlearen egileari 6.000 euroko saria emanen zaio lehiaketak duen zuzkidura. Maiatzean bueltatuko dira bizi eskolako klaseak helduentzako. Iruñako udalak Debaldezko 9 ikastaro programatu ditu maila ezberdinetakoak. 18 urtetik gorakoek bizikletan ibiltzen ikas dezaten eta hirian zehar ibilbideak egiteko konfiantza lor dezaten. Interesdunek izena ematen halko dute apirilaren 22tik 26 bitarte. 010 telefono zenbakira deituta. Ikastaroak maiatzaren 6an hasiko dira eta 4 saiotan eginen dira, bakoitza ordu eta erdikoa. Klaseak hileko lehen 2 asteetako astelehen eta asteartetan izanen dira lehentasunez. Halere, lehen 2 asteetako asteazken eta ostegunetan ere bilduko diren 3 talde programatu dira. Saioak San Pedroko monasterio zarraren eginen dira, Arrotxapean, ingurumen hezkuntzako museoaren patioan. Apirilaren 25an ortzegunarekin Iruñeko udalak Iruña bizi berritzen sozietate publikoaren bitartez Santa Ana plaza elkarrekin diseinatzeko prozesua aurkeztuko du plazaran. Prozedura horrek herritarrek parte hartzea eta aldezarreko toki adierazgarri bat berrurbanizatzeko idei lehiaketa egitea du xede. Lehenengo bilera 6:30 aintzinera eginen da zentro komunitarioko sintagma aretoan. Parte hartzeko prozesuak urte bete iraunen du, 2024ko apiriletik 2025ko apirilera bitarte. Santa Ana plazaren etorkizunari buruzko eztabaida 80ko hamarkadan hasi zen, aldezarreko etxadiak zabaltzea eta barneko espazioa berreskuratzea proposatzen zuen anbizio handiko plan baten barruan. Orduz geroztik duela 40 urte baino gehiagotik, pixkanakako jarduketak egin dira, igezinak eskuratzetik hasi eta hirigintza plangintza aldatzeraino. Hirigintza taktikoko ekimenak eta komunitateak jabetzean parte hartze barne, Piparrikako hiri baratzearen kasuan bezala.
Este proceso lo haremos mediante un concurso. Martxoaren 20an uraren bailarak turismo marka osatzen duten 18 toki erakundek Baztan Bidasoaren turismo mapa berria aurkeztu zuten Donezteben. Argitalpen berri horrek arreta berezia eman dio jasangarritasunari. Horrela alde batetik eskualdea egituratzen duten eta turismo interes handia duten bizikletentzako eta oinezkoentzako ibilbide eta bidezidor nagusiak txertatu dira bertzea bertze. Bidasoako bide berdea, uraren bidea, eder bidea, eurobelo bat, Europako ibilbidea, Baztango Doneiako bidea eta Gerre ibilbideak. Bertzalde Nafarroa ezagutu sarekoak diren eskualdeko guneak sartu dira, Bidasoko bide berdea, Leurtzako urtegiak, Zubietako errota eko museoa, Iruritako dorrea, bizibide, BTT ibilbideak Lesakan, Bertizko Jaurerriko naturparkea eta Zugarramurdiko kobazuloak. Mapako orain arte bezala Baztango eta Bidasoako herri eta bailara guztien seinalaztapena mantentzen du herri horiek dituzten turismo xarma nagusiekin batera. Liburuxka berria egiteko 5.675 euroko inbertsio egin da, honela finantzatuta 80% Nafarroa ezagutu sareak eta 20% uraren bailarak turismo markaren funts propioak. Mapa eskuragarri dagoia da Baztango eta Bidasoako turismo bulego eta informazio gunetan.